Kaixo kataikide, ongi etorri beste bideo batera. Gaurko bideoan esan genuen bezala, gaur ingelesa ikasteko bost aholku emango ditugu. Gogoratu guzti hau gure esperientziaren arabera egina dagoela. Guk urtetan zehar ikusi dugun gauzak funtzionatzen dituztela dira. Horrek ez dago esan nahi zuretzako funtzionatuko duenik. Vale? Beste aukera batzuk egongo dira zuretzako agian, eta zerrenda honetatik batzuk bai, beste batzuk ez dira izango komenigarriak. Bateren bat probatu behar duna duzu, idatze iruzkinetan ean zer moduzkoan zaizu, nados, eta gehiago zer bezan barik, epel, oazen bideora. Lehenengo aholkua, ikusentzunezkoa da. Hau da, ikusi eta entzutekoa. Gezorra muten baldin badaube, ez dago patrozenatuta, ez dago, ez digute ordaindu, zati hau, baina, gure kasuan, Netflix komentatuko dizuegu, ez zerraletik bereziki, beste plataforma batzuk daude, Hulu, HBO, Amazon Prime, Apple TV, Disney Plus, bai? Zergatik Netflix bezalako plataforma bat. Ba, lehen eta bain, zuk nahi duzu momentuan ikustea daukatzu. Zure gustuko programaren bat ziur gaude aurkituko duzula. Bertan aurkitzen baldi baitira kotxei buruzko programak, seriak, dokumentalak, pelikulak, aurkitu ditzakezu kozinatzeko programak, goxokei buruzkoak, nola egiten diren gauzak, dokumentalak, Irlandako gazteluak, eta bar, eta bar, eta bar. Beste alde batetik, iraupena. 20 minutuko programak daude, 20, 40, 45, ordu bete, ordu bat erdi, pelikulak ordu bete, bi ordu ordi guri biliko dira, eta zure beharrei egokitzeko aukera daukatzu hor. Ez duzula pasatu nahi egunero edo jartzen zarenean amaitu barik ikusi programa bat edo serie bat, ba, 20 minutukoak dauzkatzu. Lasai goxo etxean mantatxoarekin sofan zaudela eta zerbait ikustea nahi duzula, bueno, ordu bete hor bi orduko pelikulak ere badaude. Beste aldetik, zer egin dezakegu Netflixen? Bueno, ba, bilatzailean idazten baldin badugu English, hartuko zaizku ingelesez dauden programa, saio eta bar guztiak. Ordan hor bertan aukeratzia dago, gero gainera gure aukeraketen arabera, badakitzue berak proposatuko duzkula baten batzuk, eta horrela, ba bueno, gure helburua kasu honetan ingelesa praktikatzea edo ikustea denez, horrekiko banuke aukera. Beste aukera bada, naiz eta serie hori espainolez ikusi adibidez, azpitituluak ingelesez jartzea. Eta horrela gure buruak ere lan bat egingo du, itzuli egingo du, nola bait, entzuten duena, ikusten duena, irakurtzen duena. Lana da, pixkan ekagarria izango da, baina hizkuntza edo ingelesa kasu honetan praktikatzeko oso ondo etorriko da. Gure gomendio batzuk Netflixen, azentuak praktikatzeko adibidez, The Crown, bai, standard English horrekin, Outlander, ere bai, Eskoziako azento hori lantzeko, ikasteko, ikusteko, desberdintzeko, eskozesa eta inglesa horra pur bat, oso ondo dago ere bai, Amerikarra edo zein, gustoko duzuen edo zein, nik gure kasuan The Office esaten dugu askota, entretenigarria delako. Adibidez, Australiakoa probatu nahi baldin baduzu, hainbat kozina programa daude Australian grabatuak eta ikustia dauzkatzuenak. Bale, hori pixka biatzia da eta gertu egiten dira. Bi garren aholkua, kasu honetan irakurri. Irakurri eta irakurri eta irakurri. Zergatik, hitz berriak ikasteko. Eta irakurtzen esaten dugunean, ez daukazetan izan asko, baina inoiz hitz bereziren bat topatzen baldin baduzu, edo hitz bereziren hori askotan hartzen baldin bada, beste sartu hiztegi bat eta begiratu. Eta hiztegi bat ez da Google Translate. Okay? Izango zen, ba, wordreference.com, vale? .com bezalako iztegi, online iztegi bat. Orduan, irakurri, zer irakurri? Ba, nahi du baldin baditu zuen liburuak ingelesez, maiaren arabera, vale? Gogoratu badaudela argitaletxeak, maiaka zailkatuta daukatela hainbat liburu. Liburuak bakarrik irakurri? Bai, aukera bada, baina zergatik ez irakurri aldizkariak. BBC, BBC, CNN, CNN bezalakoak, irakurri interneten sartu
doainekoak izaten dira, irakurri notizia guztia, saiatu lertzen, ez baldin baduzu ulertzen, konparatu agian zure ama hizkuntzan idatzitagoen notizia horren inguruko zerbaiti buruz. Egunkarietaz gain, aldizkariak ditugu. Arpidetu zaitezke, ez dakit, kosmopolitan aldizkari da, edo Men's Health, edo Life, edo The New Yorker, berdin zait. Bai? Pila bat daude, oso ondo daude, zure mailaren arabera, eta lantzeko aukera handia ematen dute. Hiru. Hirugarrena. Gure hirugarrena aholkua? Ba, idaztea. Eta idatzi esaten dugunean, edo zer gauza idaztea da. Hartu kuaderno bat, eta banatu. Hiztegia. Ba, irakurri dituzun hitz berri horrek idatzi. Eta esaldiak egin hitz berri horriekin. Edo ingelesez burua usteak ematen dituzten phrasal verbs hartu eta taldeka banatu. Eta repasatu egunero edo aldanean zer nahi duten esan eta ja gogoratzen duzun. Hitz berri horreik beste modu bat, ba, flashcards, betiko flashcards batzuk egin, papeltxo baten aurretik euskeraz edo espainolez idatzi zer nahi esan nahi duen, eta bestaldetik ingelesez, eta horrela praktikatu irakurrita. Zagit, current, gaur egungo, bai, esmatu dut, oso ondo. Bai, aukera hori daukatzu, fizikoki papeltxo batzutan egitea, edo, bueno, badaude, baita ere, programa batzuk interneten laguntzeko hori ditena. Helduko gara, laugarren puntura. Praktikatu, aukera daukasun danetan, praktikatu, ez egin iex. Ez egin iez, aukera bat da, eta oso merkea. Gaizki egiten dugun beldur hori ahaztu, osea, bakitzu esan bat hizkuntza hitz egiten ditugun, eta zelako meritua daukoen horrekin bakarrik, baina ez da. Idatzi Googleen penfriend, okay? Eta horrela lagun bat egingo duzu atzerrian, gaur egunean, gero Skype edo edozen beste bideo deiren laguntzarekin, hitz egiteko gai izango zarete. Zuben, Instagramen, mezuak idatzi, ingelesez gustoko baldin baduzu zerbait ikusi baldin baduzu, idatzi, nork daki? Pertsona horren adiskide egitea eukiko zuen, agian, edo truke bat egotea dago hor. Oso gauza simplia izan leike, herrira datorren Erasmus ikasleekin hitz egite. Beste ideiaren bat okurri duten baldin bazaizu, praktikatzeko, idatzi behan, bai? Mesedez, idatzi iruzkinetan, ze idei asko egiten ditugu eta gutanetarik egiten dugu. Kontuan eduki, bidaiatzeko asmo handia ditugula eta ingelesa behar beharrezko izango dela. Mesedez, erabili. Bosgarrena, eta aurreko bideoan aipatu genuen bezala entzutea. Bai? Ingelesa entzutea oso ondo datorkigu, hitz berriak harrapatuta, ai, hitza horrelakoa zen, behitu, esaldi horrela erabili du, esan moldeagoa, ze ongi. Ez daukatzu zetetan arreta jarri entzuten ari zaren guztian. Nahi baldin baduzu, jarri. Perfecto, ez dago problemarik. Bestela, hainbat irrati katai daude, eduki hor etxean, zu dutxan zauden bitartean, sofan etxanda zauden bitartean kafetxo bat hartzen. Nahi duzunean, ipin hor, bai, gustukoa izatia, bai hori bai kataia, eta disfrutatu. Guk beti BBC gomendatzen dugu. Zergaitik, daudelako. BBC One, gaur egungo musika, elkarrizketa alaiak eukitzen dituzte, oso ahoskera ona daukaten, bai, oso ondo dagoen programazioa dauko. BBC, txiu, bigarrena. Hau berez, oker respaldin banago, Erresuma Batuko irratirik entzunena da. Eta kasu honetan daukan musika, anitza da. BBC Three, beste musika mota bat gustatzen baldin bazaizu, musika klasikoa, jazza, opera, edo horrelako musika atxegin baldin bazu, hau izango zan zure etako irratia. Eta azkenik BBC 4, gehiago lantzeko dela esango genuke, hitzezko programazioaz gain berriak ematen dituzte, ingelesez, noski, eta dagoen programazioa oso zabala da. Dago drama, dago barre egiteko programak, daude zientzia, historia, ingelesaren jatorriari buruzko programak. Guk, nik, hau nire sekretutxua da, nik etxera sartzenakoan, beti BBC One jartzen dut, garrizketa atxeginak egiten dituztelako, islariek oso ahots eta tono hona daukatelako, eta oso gustora sentitzen naizelako. Bueno,
Espero dugu gaurko bideoa gustuko izana. Edo zelako galderarik baldin badugetzue edo gomendio zehatza horik nahi baldin baduzue, idatzi iruzkinetan, edo lasai asko email bat idatzi guri ere, pozik erantzungo dizua degula. Beti bezala, zuek zuen estrategia propioak baldin badituzue hizkuntza bat ikasteko, jo, prest gaude entzuteko eta irakurtzeko. Beraz, utzi iruzkinetan eta holan zerbait berria ikasiko dugu guztiok. Gogoratu, guk bost aholkutxotan laburtu dugula gure urtetako esperientzia. Badakigu aukera gehiago daudela eta saiatuko gara agian beste bideo baten ipintzen zuei gustoko baldin baduzue. Ondo izan.